Neurotikoetxea naiz, kazetaria naiz eta zinemaldian egin izan dut lan askotan. Iaz, Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin kontzertu bat eskaini genuen Belodromoan zinemaldiarekin. Bertan pelikula batzuen soinu banda eskaini genuen zuzenean eta kontzertu horren arira, Baionaren konpositore hori etorri zen eta gurekin kolaboratzeko proposamena luzatu zigun. Noski baietz esan zuen Orfeoiak eta urtarrilan konpositorea eta Baiona bera etorri ziren gure egoitzara. Bertan ikusi zuten gure lana zein zen, partiturak luzatu zizkibuten eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren egoitzan egon ginean bi egunez esango nuke grabatzen. Atmosfera eta giro bat zen guk sortu behar genuen azkenean musika, baino gure ahotsek zekaten zati garrantzitsuena zen munstroaren agerpen horretan zirrara hori sortzea. Orduan gure ahotsek hori erakusten dute, badatorrela munstroa eta hori beldur giroa edo misterio giro hori reflegatzen du gure parte hartze horrek. Ez ditugu horrelako gauzak egiten normalean, gainera soinu bandan ahotsak normalean sintetizatuta egiten dira edo atzerrira jotzen da beste abes batzutara soinu bandetan ohituta daudenak. Gu ez gaude horretara dituta eta partitura eman zegoenean ikusi genuen dena zala soinu disonanteak, ez dagoela melodiarik, ez dagoen letrarik eta bueno, pixkanaka konpositorearen laguntzarekin joan ginean melodia berri horietara ohitzen eta bestelako soinu horiek ateratzen. Egia da soinu bandak orkestekin grabatzen dira, baina ahotsa grabatzea oso zaila izaten da. Konpositoreak oso gauza zehatzan nahi duelako eta 100 pertsonek aldi berean berak bilatzen soinu berezi hori ateratzea ez delako erresa. Gainera hori grabatu egin behar da eta grabaketak beti dira zailak eta garestiak. Denbora asko eskatzen du, asko errepikatu behar da eta bueno, oso esperientzia polita izan zen, baina egia esan hori grabaketak ez dira kontzertuak bezalakoak. Hor askotan saiatu behar zara eta oso fina izan behar du, ezin du kanpotikan soinu hori atera, ezin du batek fuertago kantatu edo xoago kantatu edo hor oso zehatza, oso zorrotza izan behar duzu besterakoan. Zer bezala ez dugu ikusten gure burua, noski, baina plazer bat izan zen Baiona bera gure gana etortzea, gurekin egotea, berak nahi zuen hori gurekin konpartitzea. Gaina pelikularen irudi batzuk ikusteko aukera izan genuen, zen grabatzerakoan soinua irudiarekin batera lotzen doa eta beraz guk ikusten genuen kantatzen eginena ze partetan gertatuko zen eta ikusten genuen pelikula nondik antzi joan eta hori oso berezi izan zen guretzako beraz. Zentzu horretan oso privilegiatuak izan ginen. Pelikula ikusteko gogoz nago eta Orfeoiko lagunekin joango naiz ikustera alba dut. Zeren oso berezia da, naiz eta gure ahotsak ez dieran protagonista, guk badakigu hor daudela eta beraz gogoekin gaude ikusteko.